Ez da nahiko eskuinari bidea ixtearekin. Hori EH Bilduk Nafarroan ikasturte politiko abiatzeko nabarmendu duen ideia. Laura Aznal izango da EH Bilduren Nafarroko Parlamenturako hautagaia eta berak abiatu du koalizioaren ikasturtea. Baiezkoaren aldeko iritzia edatzen ari da Europako Batasunean energia merkatuetan modu zuzenean esku hartzeaz, gasaren eta argindarraren prezioa merkatua alitzateko. Gaur izan dute bilera gobernuetako teknikariek eta etzi izango da energia ministroen txanda. Mai gainean duten neurrietako bat bete-betean doa, Europar Batasunak bere buruari jarri izan dion mugabatekin merkatuak bakean uztea. Izan ere, gasari gehienezko prezio bat ematea aztertzen ari dira. Iberiar penintxularekin ekainean egindako salbuespena zabal daiteke kontuan hartuta, han beste lekuetan baino gutxiago igo direla argindarraren prezioak. Gasaren prezioa zehazki nola mugatuko duten da ikusi beharrekoa. Hor bi proposamen daude mai gainean, lehen aukera da soilik Errusiatik iristen den gasari jartzea gehienezko muga. Bigarren aukera da Europar Batasuna bi zatitan banatzea, eremu gorrietan gehienezko muga bat izango litzateke eta ez ordea berdeetan. Azken horiek hornituko lituzkete gorriak baina behar izatekotan. Mai gainean dagoen beste aukera bat da, gasaren prezioa finkatzen duten tresnak aldatzea. Vladimir Putin, Errusiako presidenteak gasaren eta gordinaren iturria izteko mehatxua egin du. Europar Batasunak prezioak mugatzen baditu, ohartarazi duenez, Errusia prest dago bere kontratuak betetzeko, baina ez du ez gazik ez petroliorik ez ikatzik hornituko bere interesen kaltetan. Horrela, erantzun dio Putinek G7ak eta Europar Batasunak Errusiako petrolio eta gasaren prezioei muga bat jartzeko egindako proposamenari. Arratsaldeon guztioi, gasaren auziak prezioen gorakada ekarri du, euroaren balioak beherantz egin du eta horren prezioa nabaria da. Gainera ikasturte hasiera honetan inflazioa altua da eta beraz udazkena gogorra izango dela aurreikusten da. Bereziki behar ginen betaurrekoetatik begira. Garbine Aranburu LAF sindikatuko koordinatzaile orokorrak heldu dio gaiari gurean. Langilei ezin zaigula esfortzu gehiago eskatu, hori da lehenengo ziurtasuna. Azken urteak ere jada nahiko gogorrak izan direla langileentzat. Egia da Ukrainiako gerraren eraginez egoera okertu egin dela. Gerrari irtenbide negoziatu eta diplomatiko bat eman ordez, bide belizista hautatu izanak ere gerraren luzatzea eta krisi ekosozialaren eraginak areagotzea dakar. Baina testuinguru horretan, esan bezala langilei esfortzu gehiago ezin zaio eskatu, ez? Langileek azken urteetan, 2011tik ona, erosalmenean bataz beste 6.000 euroko galera bat izan dugu esaterako, ez? Ildo berean, enpresa energetiko handien irabaziak gora doazen heinean prezioek ere hala egiten dute. Carlos Renedo irigilea egon da gurean solasean eta hau da bere gogoeta. Nire ustez bizitzeko behar ditugun oinarrizko produktuetan, energia, ura, publikoak izan behar dira. Eta hor, nahi badugu orain interbentzioa egin behar da, baina nik argi ikusten duena da, sektori hori publiko izan behar da. Zaila da esku hartzea egitea edo zailatzea kontrolatzen prezio batzuk ekoizpena pribatua denean eta salmentatarena pribatua denean. Nire ustez hori da bidea, ez dakit ze fasetan edo ze pausoekin, baina nik argi ikusten dut zibilizazio moduan bizitatuko behar ditugun bitartekoak eta oinarrizko elementuak publikoak izan behar dira, bestela beti gongo gara merkatuaren logika. Eta gaur egun, zoritxarrez, merkatuaren logika da irabazpenak handitzea, beti. Beste guztiaren gainean, pertsonak, natura, orduan hori da, logikoa da enpresa handiek aprobetxatzea aukera hau, gehiago irabazteko hori da beraien logika. Guk ez badugu egiten esku hartze bat hori orekatzeko edo hori rebertitzeko, hori da ikusiko duguna. Eta udazkena gogorra izango dela aurreikusten dela aipatu dugu lehenago. Jose Ramon Becerra izan dugu gaurko solasaldian eta jasangarritasunaren inguruko hausnarketa beharrezkoa dela adierazi du entzun. Kezkatuta egon behar gara, ez bakarrik gu, baizik eta gizarte moduan guztiok egon behar gara kezkatuta. Denok dakigu gaurko gizartean erabiltzen dugun energia
ez da modu sostengarri batean egiten eta energiaren eskazia etorriko dela, bai gudarekin, bai gudarik gabe. Orduan, ikuspuntu horretatik, pentsatu behar dugu, ez bakarrik arazo bat daukagula, baizik eta aukera bat daukagula, transizio energetiko, behar dugun transizio energetiko hori aurrera eramateko. Bestelako lerroburuekin jarraiki, Jaizkibel konpainia urteroko eran aterako da bihar Hondarribiako alardean desfile baztertzailearen aurretik. Konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa da, entseguak oso ondo joan dira. Azken egunotan jendea alde sumatu dute espaloietan eta desfilea bera jendetsua izango dela. Argi dute entseguetara egunotan hurbildu baitira 100 pertsona, asko gainera gazteak. Irudi indartsuak salbaldu dituzte ere sare sozialetan datorrenaren erakusgarri. Izurriaren aurretik Hondarribian ospatu zen azken alarde egunean, 2019an lehen aldiz lortu zuten kale nagusia konpainiaren aurkako plastiko beltzik inork zabaldu gabe igotzea eta hori bera bihar errepikatzea. Espero dute aldarriak ordea bizirik dira, baztertzailea da oraindik alardea eta ohi dutenez justu haren aurretik desfilatuko dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Goizeko 8:00 abiatuko dira. Ta duela 10 urte, hain zuzen ere, 2012ko urriaren 21ean Gasteiz izendatu zuten Europako hiriburu berdea eta Arabako eta Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek ospakizun berezia antolatu dute. Jonathan Moreno, Gasteizko alkatetza arloko koordinatzailea. Energiaren arloan pausoak eman ditugu, pausoak eta besteekin alderatuz pauso potenteak dira, baina hor dago nire ustetan egin behar dugun biderik handiena. Eta normaltasunera itzuli dira Ordiziako Euskal Jaiak 3 urteren ondoren, iaz ezen azokarik egin, baina gazta txapelketari eta enkanteari eutsi zioten txapelketa ateak itxita egin bazen ere. Aurten azokak eta txapelketak normaltasun osoz egingo dira horrela, Ardilatzaren edo Karrantzako esneaz egindako gazta lehiaketaren 49. aldia da gaurkoa. Hala ere gazta ez da izango eguneko protagonista bakarra. Nekazaritza munduarekin lotutako beste lehiaketa batzuk ere izango dira, esaterako fruitu eta barazki lehiaketa izango da, baita perretxiko erakusketa ere. Bestetik, Garagartza plazan egingo da Gipuzkoako Pirinear arrazako behien lehiaketa, Euskal Jaiak ordea, ez dira gaurko egunarekin amaituko, ostiraletik igandera ekintzak gehiago antolatu dituztelako. Eta kirolei salto Baionak 2023ko Frantziako turreko etapa bat hartuko du. Joan den urtarrilaren 26an, 2023ko Frantziako turraren irteera aurkeztu zen Gasteizen eta Iruñerainoko ibilbidearen berri eman zuten ere. 3. etapa Baionan bukatuko zela denen ahotan izan bazen ere, ofizialki horren berri ez jasotzeak galderak sortu zituen. Orain urriaren 27an, Parisen ofizialki aurkeztua izango den ibilbidea ezagutzera zain egon beharko da, baina Mediabaskek eskaturiko informazioaren arabera aipatutako 3. etapa hori Lapurdiko hiriburuan bukatuko da. 2023ko turra Bilbotik abiatuko da uztailaren 1ean larunbatarekin. Lehen etapa Bizkaiko hiriburuan hasi eta bukatuko da txirrindulariek 185 kilometroko ibilbidea egin ondotik. Biharamunekoa Donostiara doana ere gizaberekoa. Izango da Donostiatik berriz, Irundik pasata Lapurdira sartuko da txapelketa. Baionara noiz eta nondik ailegatuko den ez da jakina, baina hastapen batean esprinterrentzat egokia izan daiteke. Eta lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Energiaren bueltan, atzo Sánchez, Espainiako presidentea, senatuan izan zen energia krisiari aurre egiteko neurri esanguratsuenak iragartzen. Hor Sánchezek baztertu egin du neurri dramatikorik onartzea eta laguntzak iragarri ditu industriarentzat. Besteak beste, kogenerazioa erabiltzen duten industriei salbuespen iberikoa aplikatuko diete. Ildo horretan, EAJak eta EH Bilduk egiturazko neurriak defendatu dituzte krisi energetikoa aurre egiteko. Udane Arbeo. Espainiako senatuan energia krisiari aurre egiteko neurriak izan dituzte hizpide.
Gobernu presidenteak hitzeman du ez dela negu honetan neurri dramatikorik ez itzalaldirik izango, eta aurki industriari zuzendutako neurri berriak izango direla iragarri du. Kogenerazioa erabiltzen duten industriei salbuespen iberiko aplikatuko diete, Euskal Industriako papertegi eta enpresa handiei mesede egingo dien neurria da hau. Enpresa industrial asko ataka larrian jarri ditu energia prezioen garestitzeak, eta Espainiako gobernuak iragarri du aukera emango diela enpresa gehiagori aurrerantzan euren faktura murriztu ahal izateko. Pedro Sánchezek senatuan iragarri duena izan da salbuespen iberiko ezarri ahal izango dutela eta horrela prezio mugatoz probestu kogenerazioa erabiltzen duten industriek, alegia gas kontsumo handia dutenek. Eta neurri honek eragin handia izango du euskal industrian. Izan ere lantegi ugarik erabiltzen dute elektrizitatea eta beroa sortzeko erabiltzen den kogenerazioa deituriko teknologia. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 97 enpresa dira erabiltzen dutenak. Horiek 364 megawatt sortzen dituzte, Espainian sortzen den potentziaren 8%. Papergintzan, enpresa kimikoetan, keramiken eta ongarrien sektorean erabiltzen da gehienbat kogenerazioa, eta horien adibide ditugu Zikuñaga, Smurfit, Kapa Nerbion edota Papres bezalako papergintza sektoreko enpresak, baita Petronor edo Michelin industria handiak ere. Senatura itzuliz salbuespen iberikoa enpresa horietara zabaltzeko neurria txalotu dute jeltzaleek. Me alegro de que haya reflexionado sobre algunas de las medidas que ya mi grupo, tanto aquí en el Senado como en el Congreso, venía planteando y que haya decidido aplicarlas y ponerlas en marcha. EH Bilduk bestalde energia sektorean eskuartza handiagaren beharra defendatu du. Euskal Herria Bildu considera que hacen falta medidas estructurales, sistémicas. Creemos que los pasos anunciados, aunque vayan en la dirección correcta, se quedan cortos y son insuficientes. Es necesario y urgente intervenir sectores estratégicos como el energético. Testuinguru horretan Sánchezek iragarri du datozen asteetan aurkeztuko dutela merkatu elektrikoaren eta karbon isurketen Europar merkatuaren osoko erreforma proposamena. Eta krisi energetikoa areagotu besterik ez da egiten ari hilabetetik hilabetera. Ukrainaren gatazka tarteko Europa ere larritu da. Asier Blas EHUko zientzia politikoetako irakaslea aritu da gurean gaur, auziaren atzean egon daitezkeen interesez. Printzipioz, Mendebaldeak eta bereziki Europar Batasunak eta Amerikako Estatu Batuakek gerra ekonomikoa hasi zutenean, gerra bortitz bat hasi zutenean Errusiaren kontra, bazirudien edo beraiek iragartzen zutena zen Errusia estutuko zutela eta Errusiak sufrituko zuela. Errusia noski sufritzen ari da, baina dudari gabe orain arte askoz gutxiago sufritzen ari da Europar Batasuna baino, gerra ekonomiko honetan kaltetu nagusia izaten ari da eta benetan daukan ostertza ez da bat ere positibo. Sindikatuek aurreratu zuten jada, udako porraldia amaituta lan gatazkak areagotu egingo zirela eta beraz baita lan uzteak. Eta grebak ere inflazio tasa handiak eta langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak nabarmen zaildu dituzte zenbait sektoreko lanitunak gaurkotzeko negoziazioak. Arabako metalgintzarena kasu. Hitzarmena berritzeko elkarrizketak esatzera ez aurrera daude eta hori salatzeko ekoizpena eten eta kalera ateratzeko deia egin diete ELA-LAF, Comisiones Obreras, USO, CGT eta ESK sindikatuek langileei 3 egunez hilaren amaierarako. Aurretik bihar bertan SEA patronalarekin elkartuko dira. Nerea García. Sindikatuek hilaren 21, 22 eta 23 lanuzteak egingo dituzte. Aurretik bihar SEA patronalarekin elkartuko dira bilera batean. Patronalari eskatu diote gogoeta egiteko eta gogorazi dute bertan bera utzi zuela ekainaren 29an jarrita zuten hitzordua. Joritz Iglesiasek ELA sindikatuko kideak azaltzen duenez mobilizazio horiekin jarraipena eman nahi diote maiatzean egindako aldarrikapenei. Sindikatuek aurreratu zuten jada udako oporraldia amaituta lan gatazkak areagotu egingo zirela, baita lanuzteak eta grebak ere. Izan ere, langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak eta inflazio tasak handiak zaildu dituzte zenbait sektoretako lanitunak gaurkotzeko negoziazioak.
Irailean greba ditu dugu Arabako metalean, irailaren 21, 22, 23, eta horrekin egiten duguna da jarraipen bat eman maiatzean, ekainean egin genituen greba deialdiei, eskatzen duguna oso sinplea da KPIko igoerak eta lanaldi jeltsiera izan ere Arabako metalean daukagu Hego Euskal Herriko lanaldirik handiena. Hortaz aparte, lan osasunean, berdintasunean, bajen osagarritan eta beste kontuetan ere hobekuntza batzuk ere eskatzen ditugu, baina orain garrantzia ematen ari gara lanaldi jaitsiari, KPI-ari eusteari izan ere zeak horri ez du mahai gainean jartzen. SEA patronalarekin elkartuko dira bihar, hala ere gogorazi dute ekainean patronalak bertan bera utzi zuela jarrita zuten hitzordua, eta salatzen dute negoziatzeko borondaterik gabe agertu zela hurrengo bilerara. Sindikatuek adierazi dute hitz egiten jarraitzeko nahia dutela, hala eta guztiz ere, uste dute greba dela behar duten lan hitzarmena lortzeko bide bakarra. Beraz, bihar ezustekorik ez badago irailaren 21, 22 eta 23 lanuzteak egingo dituzte Arabako metalgintzako langileek. Hego Euskal Herrian legalki diharduten 34.000 etxeko langileak urrian hasiko dira langabezia ordainsarirako kotizatzen. Etxeko langileen baldintzak arautuko dituen errege dekretua onartu du astearte honetan eta langabezia ordainsaria jaso ahal izango dute. Enplegatzaileek 180ko obaria jasoko dute horretarako. Eta nazioarteari begira, aste honetan jakin izan dugu Liz Truss izendatu berri dutela Erresuma Batuko lehen ministro bezala. Asier Blas, EHUko zientzia politikoetako irakaslea aritu da gurean, haren agintaldiaren erronkak nolakoak izango diren azaltzeko. Garbi dagona da, nola bat ere Boris Johnsonek hasitiko bide horren sakontze badala. Oraindik eta politika neoliberalagoak, oraindik eta politika eskuimuturretik gertuagokoak izango direla. Eta gainera adierazpenak egiteko moduak oso gogorrak eta alde horretatik Boris Johnsonek hautsi zuen kristal hori orain gehiago hausten du hautagai berria izango dena, edo lehen ministroa izango dena, ez hautagaia, eta Liz Trussen irudia saiatu dira konektatzen Margaret Thatcherren irudiarekin. Baina ikusteko dago zer egingo duen. Momentu honetan Erresuma Batua krisi sakon batetan dago, krisi ekonomikoan ere bai, gerraren ondorioz, eta baita ere krisi propioa du Brexitaren kudeaketa. Alde horretatik, ez dut uste benetan aldaketa handiegirik gertatuko danik bere agintaldia. Eta jaiei erreparatuz, Jaizkibel konpainia urtero bezala aterako da bihar, Hondarribiako alarde egunean desfile baztertzailearen aurretik hori bai. Oraingoz, konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa da. Hondarribian eta Irunen alardeetan gizonen pare-parte hartu nahi zutela aldarrikatzeko bidean batera sartu ziren orain 25 urte. Mendela ordena berdintasunaren eta duintasunaren aldeko borrokan. Aurten kaleetara itzuliko dira pandemiaren etenaldiaren ostean. Jaizkibel konpainia urteroko eran aterako da desfile baztertzailearen aurretik, goizeko 8:00. Konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa da. Mendela orden honetan emakumeak alardean aldarriak izugarrizko indarra hartu du 11 aldiz biderkatu da. Emakume hauek zabaldu zuten bide zidorra bide bilakatu da dagoeneko. Dena dela alardea ez da oraindik parekidea eta beraz Jaizkibelgo konpainiak argitu oraindik ibilbide luzea geratzen dela berdintasuna lortzeko. Azken egunotako entseguak oso ondo joan dira. Jendea alde sumatu dute espaloietan eta desfila bera jendetsua izango dela argi dute. Entseguetara egunotan hurbildu baitira 100 pertsona, asko gazteak.
Izurriaren aurretik Hondarribian ospatu zen azken alarde egunean, 2019an lehen aldiz lortu zuten kale nagusia konpainiaren aurkako plastiko beltzik inolk zabaldu gabe igotzea, eta hori bera bihar errepikatzea espero dute. Azpimarratzeko abestalde 1986an emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 aldu nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate. Denak izan dira gizonezkoak, bakarra joan da desfile parekida txalotzera. Soilik Bilduren aldundiak adierazi zien babes zabala Andrei, eta hark abiatu zuen azken urteetako konponbide prozesu sendo bakarra. Gauzak horrela bide luzea du auzi honek, aldarriak ordea bizirik dirau. Baztertzailea da oraindik alardea eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatuko dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin, alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Eta Hondarribiatik Gasteizera egingo dugu salto, aurki beteko dira 10 urte hiria Europako hiriburu berdea izendatu zutenetik, data berezi hau ospatzeko hainbat ekitaldi berezi antolatu dira. Nerea Garzia. 2022an 10 urte beteko dira Gasteizek Europako Green Capital izendapena jaso zuenetik. Arabako eta Euskadiko erakundeek baita fundazioak ere hainbat ekitaldi eta jardunaldi antolatu dituzte hurrengo hilabeteetan. Antolatutako ekintzen artean aipatzekoa da Zaz abeslari frantsesaren kontzertua urriaren 7an Foru Plazan. 2012ko urriaren 21ean Gasteiz izendatu zuten Europako hiriburu berdea. 10 urte pasa dira eta hiriko baita lurraldeko erakundeek bere agendetan izan dute ingurumenaren kontzientziazioa zabaltzea eta indartzea. Urtrena ospatzeko Gasteizko udalak, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Vital Fundazioak hainbat ekitaldi prestatu dituzte. Hasiko gara hilarian, irailaren 14an eta ordutik urriaren 21 arte ekitaldi kulturalak eta ondo osio edo osioarekin erlazionatutako ekitaldiak prestatuko ditugu. Irailaren 14etik 28 arte antolatu ditugu herritarren parte hartze guneak, hausnarketa eta parte hartze gune ezberdinak antolatu ditugu, bai gazteentzat, bai nagusientzat, helduentzat, umeentzat, herritar ororentzat, 8 esparru ezberdin antolatu ditugu, zenbait gaiarekin ere erlazionatutakoak izango dira ere, energia, mugikortasuna, hiri diseinuarekin erlazionatutako esparruak eta parte hartze esparru hauek izango dira jendearekin edo hiriarekin partekatzeko 10 urte hauetako hausnarketa bat, zein motako aldaketak izan ditugun eta zein motako aldaketak egin behar ditugu datorren urteetan. Udaletxeak adierazi duenez, 2012tik aurrera paso asko eman dira zenbait arlotan, hala ere, egiteke eta hobetzeke dago. Energiaren arloan pausoak eman ditugu, pausoak eta besteekin alderatuz pauso potenteak dira, baina hor dago nire ustetan egin behar dugun biderik handiena. Antolatutako ekitaldi eta jardunaldi gehienak doakoak dira. Hitzaldi eta jardunaldi batzuek inskripzioa behar dute, udaletxeko web orrialdean egin daiteke. Hiriburuetan aparkatzeko arazoak askotan egoten dira eta Iruña ez da, salbuespen alde zaharrean fokua jarrita arazoa handiagotzen da. Datu zehatzak ezagutzearren bertako bizilagunen kotxe kopurua 5.300 ingurukoa da, aparkatzeko plazak aldiz, 3.700 besterik ez dira. Horretaz gain, Labriteko bidegorria sortzeko obrak 11 plaza desagerrarazi ditu eta Parmako baluartean egindakoek beste 30 aparkaleku kendu dituzte. Hiritarren iritzia ezagutzeko asmoz atera da Nafarroako 11 telebistako kideak kalera. Azteko hemen ezin da parkatu, baina izan badezu izaten mazara hemengo residentea, ez hartu zaitezkela, baina adiez ni motora daukat, baina parkatzen dut kanpoko aldetik, eta gero ibiltzen dena oinez, eta hobeto, bestela zau egongo zen kotxez beterik, eta hobeto da ibiltzen jotea, zirundularekin. Bino bakizu alde zahar guziek izaten dute arazoa parkatzeko ez dutelako parkinik, ez da? Arazo komplexua da, bai Iruñean eta bai beste lekuetan. Mira, si por mí sería, no entraría en un puto coche a Pamplona. Fíjate lo que te digo. Estos aparcamientos sobran todos.
infernu bat da parkatzea Alde Zaharrean. Nire gustatu, askotan esaten digute, eske astu behar dituzue kotxeak, zentroan bizi zaretenok, eta ni prest nago hasteko kotxea, baino behar dugu kotxea, izan behar dugu kotxea, gaurko bizitzak eskatzen duelako, orduan, ni ahastuko naiz kotxeaz, baldin eta badaukat non ahastu kotxea, eta ez daukat, orduan, niretzat bilakatzen da amets gaizto bat, aparkatu behar izatea kotxea, eta orduan ikusten dut, eta gainera ikusten dut, udalaren partetik ez dela kudeatzen behar bezala, zekentzen dira toki asko baino alternatibak ez zaizkigu ematen, nahi da kotxea ez mugitu baino mobilidade alternatibak ere ez dira eskaintzen, batez ere heldu jendearentzat, eta orduan uste dut oroar gestioa oso txarra dela. Aparkalekuena, garraio pribatuena eta garraio publikoarena ere, Iruñan, baino batez ere Alde Zaharrean. Pues mal, yo ahora ya me he tenido que quitar el coche, justamente en julio, pero sí que está muy mal porque hay muy poco aparcamiento y es complicado aparcar. Ez niri ongi iruditzen zait, olako proposamenak egitea eta olako iniziatibak martxan jartzea, baina iruditzen zait oso gutxi inbertitzen dela ere kultura aldatzean. Orduan, egiten baldin badituzu infrastrukturaz, baino jendea ez badaramazu prozesu hortan eskutik eta prozesu mental horiek egiten, nekez erabiliko dira eta nekez konponduko dute dagoen arazoa. Bai, hobeto bai. Bestela dena hori egongo zen bete da eta hoberena da jendea gota ibiltzen, hori txirrendularekin. Bai, agian ideia horrena izango litzateke egitea beko aparkeleku bat sartzeko publikoa, baina besteak egoten dira pribatua eta dena. Pero bueno, no sé si será bien o mal, porque a lo mejor es para bien para que no se utilice tanto el coche. Nik normalean ez dut kotxeri hartzen, nik beti garraio publikoa erabiltzen dut, haitz garraio publiko ona dugu, eta hori da erabiltzen dudana. Eta Nafarroatik mugitu gabe, uztailaren 7ko San Ferminen prozesioak soka luzea ekarriko du Iruñean. Auzitegietan bidea egiten ari den prozesuaz gain, bide administratiboa ere zabaldu du Iruñako udalak. Egun hartan Kuria kalean ziren 10 pertsonen aurka. Zehazki 12.000 euroko isun bana ezarri die bakoitzari. Sandra Urra. Osotara 120.000 euroko isuna eskatzen da hemen Kuria kalean uztailak 7 gertatutakoaren harira. Urtero bezala prozesioan udaletxeko zinegotziak Elizako kideekin batera hemendik gora igaro ziren eta herritar talde batek kartelak atera zituen Alderdi Eskuindarren eta Elizaren kontra. Momentuan 8 pertsona atxilotu zituzten eta haietako bat espetxean sartu zuten ustez agente bati sudurra apurtzeagatik. Aste honetan jakin izan dugunez, Iruñako udaletxeak 10 pertsona zigortu nahi ditu eta bakoitzari 12.000 euroko isuna eskatzen die. Momentu honetan auzibidea irekita jarraitzen du. Eta horrela iritsi gara, albistegiaren amaierara. Gaurkoan bengo taldearen bakarrik kantuarekin agurtuko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira arratsaldean gaur gurean utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian, gero arte. Goizeko zortziak